Kaixo, gaurkoan, elkarrizketa bat gure blogera nola pasatuko dugun erakutsiko dizuegu. Goi eskuin bi botoi ikusten dituzue. Hem tizenekoa sakatuko dugu eta URL bat aterako zaigu. Kopiarri eman eta gure blogaren hasierako horri horretan nueva entradari eman godiogu. Kasu horretan, bi aukera agertuko zaizkigu, eskribir edo HTML-a. HTML-a eta linkori kopiatuko dugu eta ber blogi emanez nola geratuko den ikusiko dugu. Kasu horretan gure elkarrizketa era errez batean agertuko da blogean, bai? Eta hor e, iruzkinak e, ageri edo elkarrizketa jarraitzeko aukera izango dugu